Hor argi dagona da, argazkiaren azken helburua zein den, soporte bezala, diferentzia handi da. Nik gaur egun oso gutxi positibatzen dut. Gehiena argitaratzen baldin bada argitaratzen da paperean, baino aldizkari edo egunkariren batean. Ban, horretarako, niri digitalak izugarri erraztu dit prozesua. Eta ez du zentzurik agian bilatzea negatibo hori eskaneatu behar. Bueno, zentzua badu, ze estetika oso diferente ematen zu, baino ezin nik uste dut oso zaila egiten dula eguneroko prentza maila hortan egitea, hain baduzu errebelatu, gero eskaneatu, garai batean egiten genuen. Digitalera pasa aurretik, baino ja interneta martxan jarri zenean, bukatatzen genuen argazkia negatiboan, hori eskaneatu egiten genuen, eskaneatuakoa bialtzen genuen, baino kalitatea etzen, eta honek asko erraztu du hori. Eta gero niretzako, zuk esaten zuena, prozesua, errebelatze prozesua, hori bai aldatu da. Ni goratzen naiz, hasieran, egia aldizkari baten egiten nola, etzen egunkari bat, baino niretzako gela ilunean sartzia, gozada batzen. Lasai egiteko zerbait, patxadas, disfrutatu egiten nuen zerbait, eta ordenagailuak hasi nintzenean, lehenengo urtetan, ni nerbioztu egiten nintzen, ni ordenagailu aurrean jartzia, tensio une bat zen. Gaur egun ikasi dute, gaur egun ere, ordua pasatu itzazke, argazkiak ikusten, ez dakit lehengo sentsazio bera den, baino bai daukat. Baino nik ez nion topatzen ordenagailuari, gela ilunak zuen, itxoin bai, ze gaina, zuk ezin zenun denbora markatu, denbora bat zegoen, minuto terdi egon bartzen errebeladorean, eta zu begira egon, eta nola atzeltzen zen argazkia, eta ezin zenun hori askartu. Gaur egun, ordenagailuak ere gauzatzuk ezin duzu askartu, baina bultza egiten diozu, eta hori bai galdu dut, eta hasieran bai zegoen nolako ordenagailua piztu, eta ni gaiztotu egiten nintzen, gaur egun ez. Ez dut hainbeste egite. Baina, egia egun, ni sartzen nintzen hor bi honetan, eta lankidea nintzen zentzazpi honetan, nire xekat bost ordu, egun gian argazki egite. Hori zen, hori aldatu da, nintzen, me hartzeko argazkia. Gero nik, argazki guziak ikusten ditut paperean. Zuzuk, joan den egunean egin ditut argazkiak boben zat. Hamar urte itzuen ateratu paperez argazki bat. Eta nintzat hori da. Bai, nik ere, hasieran gainera, nik uste askori gertatu zaigun, astentzera numerikoarekin egiten, eta beti duzu, nik mantenduko dut, ze gustatzen da, nik etxian nuen laborategia, eta nik etxian afalduta gero, gurasun etxian jaizten nintzen laborategira, eta egon ninteken gabeko hiruak edo lauak arte, nik bakar laborategian nire gauzak egiten, nire patxadakin, eta nik mantenduko dut. Eta egia da, erabat utzi dut, nik ez duala karreteik sartzen kamara barruan urte asko. Claro, erreztu dit artxibatzea, erreztu dit argazkien bilatzea. Ni daukat hiru urtetako argazkiak negatiboak igual apal batean metro terdi okupatzen didan kartapazio batzu dauzkat. Eta gero dauzkat azkeneko 15 urtetako argazki digitalak hau okupatzen duten hiru disko gogorretan, eta ez dakit 200.000 argazki egon daitezke, eta hor dago dena, eta dena ondo sailkatua, eta bat bilatu nahi baldin badut, eta eman egiten dit. Bestea data jakin behar dut, atera egin behar dut, bilatu egin badut, gauza batzuk erreztu egin dizkit, eta konturatzen naiz utzi egin dut erabat, kamarak hor daude etxian, baina ez, eta beti esaten duzu, jo, egun batean nahiko nuke, baina agian bo bezala ez da, baina jubilatzetik, erretirotik gertu gona gonean orduan hasiko naiz beste patxa. Orduan egingo dut, orain bai, orain tokatzen zait.